Aurten Getxo Folkek iazko ildoari emango dio jarraipena aire zabaleko espazioetan berriro ere programazioa eskainiz. Baina, kanpoko espazioetara ere eskaintza are handitu egingo du. Beraz, proposamen honek indartzen du hainbat eta hainbat alditan udalak egin duen apustua kultura irisgarri eta herritarren eskura dagoen kultura izateko. Horretarako, bi leku ezagun izango ditugu gure ekitaldi hauek plazaratzeko eta jendeak bertan gozatu ahal izateko. Alde baten izango da Aretako geltokieko plaza eta bestea izango dugu Ereaga hondartzaren ingurumena. Lehenbizikoa, Kepa Junkeraren omenaldia izango da, auspoz ekitaldia izango da, eta oso kontzertu berezia izango da. Jadanik kontzertu hau egin izan da Bilbon, baina gure kasuan lehenago esaten nuen bezala, Getxo Folkek badu historia bat, badu harreman bat, familiako kidea da Kepa Junkera. Eta baliatuko dugu besteak beste, berak hemen eman dituen kontzertuen argazki erakusketa egiteko kontzertu horren irekieran besteak beste. Biharamunean Valerie Kume etorriko zaigu, Frantzia eta Kamerungoa dugu bera, musikarien familiakoa, eta Afrikako musika munduratzen oso izen ezaguna da. Apartekoa eta dudarik gabe nazioarteko ikuspegi horretan oso ekarpen ederra egingo diguna. Folkaren zaleek beti eskatuko digute musika zeltaren presentzia eta gaita elektronikoaren asmatzailea hain zuzen ere hemen izango ditugu Ebiarekin. Larun batean, irailaren 16an arratsaldeko 8etan, Las Migas taldearen aukera izango dugu. Flamenkoa estilo nagusi duen emakumez osatutako taldea dugu. Flamenkoaren bide berriak urratzen ari dena eta sari pila bat jasotzen ari dena bere azkenengo lanekin. Eta nola ez, bukatzeko 5 izen handi horiekin, fadoak beti presentzia handia izan du gure jaialdian, eta horren ekarpena izango da gainera aprobetxatuko dutela esateko, Musikebarriko programaren aurpegi den Silvana Perez fado abeslari ezaguna. Horiek dira 5 kontzertu.